Hemeretzigarren ipuina, eulia eta mandoa. Mando batek zeramala gurdia, jarri zitzaion burtolean euli gogaikarria eta diotsa. Mando zatar eta astuna, ibili harinago, bestela nire estenarekin odoldu eta bizkortuko zaitut. Haserretu zitzaion mandoari eulizital batek hain arro hitzegin beharraz. Erantzun zion ba, o piztia zital, kiratsu eta gogaikarria, ezin gaitzik egingo dizut. Hala ere, ez didazu ardura hundirik ematen zure esten txarrak ateratzen badit odol lapur bat. Nire gainean doan mandazain honen zigorrak beldurrago egiten nau. Honen zigorra da eta ugal korapilatuak, ematen dizkidan zartadak, atera hoi dizkidate zanbroa handiak. Hau bai dela beldurgarria. Ipuinak irakasten diete handikiei, badutela zer beldur izan nondik edo handik. Txikiak dira noizbait arrotzen, eta handiek dute erneatzen.